Bueno, EPA da helduen hezkuntzako hezkuntza barruan dagoen beste esparru bat. Eta daukate zabalik ateak edozein ikasle 18 urtetik gora. Orduan, EPA daude zailkatu edo manatuta bi multzotan nagusiki. Bata da hezkuntza arautua eta gero ez arautua. Bueno, arautua zer da? Da nolabait lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako hezkuntza bera, baina helduei zuzendua. 3 gradutan banatuta daude. Lehenengo eta bigarren gradu dira lehen hezkuntza izango baliz bezala eta 3. gradu izango litzateke DBH, bai? Lehenengo eta bigarren gradu dira batez ere momentu honetan etorkinak. Nagusiki erdera eta hizkuntzak ikasi nahi dituztenak. Eta baita ere, hezkuntza bat jaso nahi dutenak, ez? 3. gradu aldiz ezberdina da. Baita ere etorkina ditugu, baina baita ere baditugu hemengo ikasleak bere garaian ESO edo DBH amaitu zutenak eta berriz hartu nahi dutenak ikasketak. Badago lan bat zailkatzeko ikasleak. Zenbat dakiten erdera eta baita ere euskeraz. Eta gero baita ere ze ikasketak egin dituzten aurretik. Baditugu ikasleak, unibertsitarioak direnak eta ikasketak dituztenak beraien herrietan, generitza ikasi dutenak edo arkitekto direnak, baina ez dakitenak erdera. Orduan, etortzen dira hona, hizkuntza jasotzera. Beraien helburua ez da titulua lortzea, ze berai badute, bai? Baina bai behar dute hezkuntza bat gero integratzeko gure herrietan, bai? Edo beste lan bat lortzeko, ez? Gero baita ere kontutan hartu behar da, gure ikasleen profila nolakoa den ezen edut. Osa lakorra baita ere da, beraien egoeragatik, egoera soziokulturalagatik, sozioekonomikoagatik ere bai. Erokorrean, baditugu ikasle asko ona etorri direnak ezer jakin gabe, eta batzuk amaitu dutenak unibertsitatean, eta bai, badago denetatik. Orokorrean, bai, progreso handia da. Horregatik ere zabaldu dugu txanda goizian, ze batzuk adibidez, arratzaldetan lan egiten dute. Eta baditugu baita ere ama asko, orain seme-alabak eskoletan daudenean, etortzen direnak klasetara. Gure ikaslearen batek aurkitzen baldin modu lana utzi beharko du ikasteari. Orduan, guztiatzen gara ahalik eta esparru zabalena eukitzen, ordutegi aldetik behar izana horiek betetzeko, ez? Baina bai, ez egonkorra izan arren, badugu arrakasta maila majo bat, bai? Pozik gaut ez dintu horretan. Arazoa edo, gure ezaugarria, heterogeneotasuna. Oso heterogeneoa da gure ikastetxea. Irakasle badute lana handia, heldu behar die guztiei. Orduan, lan desente dago azpitik. Ikusten ez den lan asko dago, ez? EPA azkenean da, lehenengo atea, jende askorentzat, etorkin askorentzat, lehenengo atea, ez da bakarrik hizkuntza bat jabetzea, baizik eta baita ere ulertzea eta lehenengo hartu emanak gure herriekin, gure jendearekin. Gure hezkuntza azkenean ez da bakarrik akademikoa, baita da emozionala, baita da personala eta da integratzailea. Zer nahi dut, azkenean gu ez gara bakarrik, eduki hau eman eta jaso eta azterketa batekin eta agur, ez da bakit. Iaz, gaizki eta duela 2 urte askoz okerrago, ez? Zentro guztiak asko sufritu zuten, baina gure ikasleagoaren profila oso berezia dela, ez? Oso markatuta dago, ez? Eta adibidez, onlineko klaseak edo ezin genituen egin. Ze beraiek asko eta asko ez zuten ez da ordenadorerik etxean. Orduan, zailtasun handiak izan genituen jarraipena egiteko. Etortzen ginen, noiz behinka deitzen ginen telefonoz, etorri, fotokopiatzen genien eta horrela ibiltzen ginen. Inkluso posta ordinarioaz bidaltzen genien materiala. Erronka nagusiena da harremanak gehiago zabaldu herriko eragilek ezberdinekin. Ze ulertzen dugu azkenean gure hezkuntza ezin dela bakarrik zentratu eskola barruan, zabaldu behar gara. Eta gero bestalde batetik baita ere ikusten dugu behar izana egoitzaren hobekuntza edo aldaketa bat. Oso zaharkitua geratu zaigu, txikia geratu zaigu, oso txikia. Orduan, lantzen ari gara bideo hori, Eibarren beste zentro on bat eduki dezagun, ez?